Gaur lab sindikatutik elkartu gara hemen soldata generoagatiko soldata arrakala salatzeko eta ikusten duzuen bezala pankartan guk esaten dugu markatu. Guk esaten dugu sexuaren araberako lanbanaketan oinarritzen dela soldata arrakala hori. Horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du sistemak bereizten dituela emakume eta gizonen arteko enpleguak eta balio gehiago ematen zaiola gizonezkoei emate egiten diete enplegu guzti horiei. Horrek esan nahi du gure enpleguak eta gure lana ez dituztela balio berdina, eta zentzu horretan esaten duguna da, goazen sexuaren araberako lanbanaketa horrekin apurtzera, ez? Bestela ez dagoelako modurik soldatak berdintzeko.